Zumarragako gaztetxeak 8 urte. Zorionak! Zortzi urte pasa dira jada Urretxuko Urolako trenaren geltoki zaharrak ateak berriro ere iriki zituenetik. 8 urte, bi herriak kolorez jazten dituen eta gaztei alternatiba bat eskaintzen dien eraikin hau ireki zenetik. Denbora asko den arren, hasierako gogo eta ilusioak bizirik jarraitzen du egun. Eta gazteon ametxek etenik ez duten moduan, gaztetxeak ere aurrera jarraitzen du, poliki baina tinko. Zortzi urte dira gazteok berriro ere aterpe aurkitu genuenetik. Eta ordundik belaunaldi asko igaro dira gazteon geltoki berritutik. Gure borrokak aurrera eramateko, ezinegonak azaleratzeko edota ametsak egi bihurtzeko aukera ematen digun eraikina da. Guk geuk, gazteok, kudeatua eta zaindua. Askoren begietara taberna soia eman dezaken arren, proiektu eta ilusio ugari lantzen dituen espazioare bada Gaztelekua. Feminismoa, abiadura handiko trenaren aurkako kezka, komunikazioa, harremanak, aisialdia, kirola edota euskara lantzeko bide ematen duen eraikina. Azken batean, gazteoi, gauzak egiteko beste modua dagoela irakasten digun geltoki zaharra baita. Lareun bazkideari zerbitzu ematen dien sukaldea, herritar guztiei irekitako liburutegia, ordenagailu eta internet zerbitzua eta abar. Gaztetxeak Urretxuko eta Zumarragako herritarrei eskaintzen dizkien gauzetariko batzuk soilik dira. Hori guztia hala ere, etzen posible izango egunez egun, euren esfortzua errealitatea ikuspegi berri batez jaztera bideratzen duten gazteri gabe. Belaunaldiz belaunaldi, Urretxuko eta Zumarragako gazteek gizarte ilun honek eskaintzen digunari alternatiba bat marraztu diogu. Eta egun, 8. urte hurren honetan, koloreak zabaltzen jarraituko duela esan dezakegu. Suari putz egingo dion gazterik ez baita falta. Ondo pasatuz eta lan eginez ametsak egi bihurtzen dituzten lau pareta hauek, barreak, negarrak, haserrealdeak edota maitasuna adierazpenak ezagutu dituzte. Festak eta manifestazioak antolatu, kontzertuak eta eztabaidak. Bizi eredu desberdin bat posible dela erakusten du Gaztelekuak. Taldean, guztiok elkarrekin lan eginez edo zer lor dezakegula. Gaztetxeak 8 urte. Zorionak!